Guazen magazinaren bigarren zatira. Gaurko elkarrizketan, Burlatako gaztetxeari buruz hitz egingo dugu. Burlatako gaztetxeak urte bat bete du, eta honi buruz hitz egiteko hemen daukagu Arkaitz eta Itxaso, gaztetxearen kideak. Arratsaldeon, zer modu zaudete? Bai, kontegu zuen, nola sortu zen Burlatako gaztetxea? Burlatako duela 3 urte edo gazte mugimenduko zenbait kide ohartu ginen ez, Burlatako gazteria edo nolabait pasibitatean murgilduta zegoela erabat, eta gure buruetan edo hasi ginen gune autogestionatu edo gaztetxe baten beharra ikusten, eta jarri ginen horretan lanean ez. Eta duela 2 urte sortu genuen gazte asanblada berria, eta horrekin batera okupatu genuen edo gure lehenengo ekimena edo izan zen herri plaza sortzea, eta hori gehien bat 3 helbururekin edo, batetik gune autogestionatu baten beharra herrian ikustaraztea edo, gero bestetik gazte asanblada berria hori aurkeztea edo, eta gero bestetik gazteentzat eta herri osoarentzat elkargune autogestionatu bat edo sortzea, eta gutxinaka erreferentzia izaten lortzea, eta ekimen edo proiektu desberdinak martxan jartzen hasteko. Eta zer da herri plaza? Ikusi genuen Burlatako erdigunean edo zegoen plaza bat erabilerarik gabe edo, eta ikusi genuen aukera ona izan zaitekela, eta gauza berri bat bezala ikusten genuenez, simbolikoki edo herri plaza hori okupatzea edo, eta zer egiten hastea, eta kalean gure presentzia edo izatea. Eta gero urte horretan zehar herri plazan eman genuen urte bat, eta aldi berean hasi ginen batetik asanblada egonkortzen, eta gero bestetik gaztetxea ikusi genuen ez, herri plazak zenbait limite edo muga zituela, proiektuak aurrera namaterako orduan edo bertan elkartzerako orduan, eta orduan ikusi genuen pauso bat aurrera eman behar genuela, eta orduan jarri ginen hori asanblada egonkortzen, eta aldi berean gaztetxearen proiektua osatzen. Eta horretarako egin genituen urte horretan zehar hainbat asanblada, eta gero eztabaida eta zenbait bilera eta gero joan ginen gaztetxearen proiektua osatzen. Eta gaztetxea nun kokatzen da? Arezko futboleko kanpo batean, erabilik ez duena, ez zuena, eta dira, esaten da, zelaiko aldagela. Hori aldagela. Futbol zelaiko aldagelak ziren? Bai, ziren. Eta nola eman zen okupazioa edo nola bururatu zitzaizuen aldagela batzutan sartzea? Berez, hainbat espazio genituen buruan ez, baina beste saiakera bat eman genuen, baina ez zen ondo atera, eta aldagela horiek beste aukeretan zegoen, eta ikusi genuen ez, erabilerarik ez zuenez aukerak zituela gaztetxea bilakatzeko edo. Zein zen beste aukera gaizki atera zena? Konbento bat, Burlatako kale nagusian zegoen konbentu bat. Eta nola eman zen aldagelen okupazio hori? Eztabaida batzuk eta gero ikusi genuen ez, gaztetxea lortzeko okupazioa izan zitekeela aukera ona ez. Azkenan ikusten dugu
edo instituzioen erritmoa eta gazte asanbladaren erritmoa adibidez ez direla berdinak eta orduan gaztetxea lortzeko bide instituzionaletik edo zesio bidez lortzeko luzatu zitekela eta orduan ikusi genuen okupazioa izan zitekela aukera ona eta modu nahiko naturalean eman zen eta okupatu bezain laster jarri ginela udaletxearekin harremanetan, eraikina udaletxearena da eta hori jarri ginen harremanetan eta bi bilera eta gero negoziatzen egon ginen eta akordio moduko batera iritsi ginen hor geratzeko eta... Eta nolakoa da gaztetxea? Ze gela ezberdin dauzka? Alde batetik, barruan 5 gela ditu, direla asteko jola, bertan infogune bat daukagu, eta baita ere barra eta pintxopoteetarako edo beste ekintza batzuentzako erabiltzen dugu. Gero daukagu sukalde bat, zenbait ekintzetarako erabiltzen duguna, komunikazio gela bat, bertan ordenagailua, dokumentuak eta gordetzen ditugu, eta baita ere bilera txikiak egiten ditugu, eta gero ditugu 2 gela handi, batean asanbladak, hitzaldiak eta egiten ditugula, eta bestean kontzertuak, antzerkiak eta egiten dituguna. Gero badago tailer edo biltegi modukoa, eta hori bertan gauza gordetzen ditugu, baina baita ere obrak edo egiteko erabiltzen da. Gero badukagu kanpoan dagoen barra bat, eta hori, udan erabiltzen dugu gehiago, neguan ez dugu ezer erabili. Gero txilaut edo terraza moduko bat, eta baratza. Eta baratzan baita ere biltegi bat dago ondoan. Eta autogestionatua da, ez? Bai. Nola lan egiten duzue? Daukagu asanblada, funtzionamendurako daukagu asanblada orokor bat, astean behin biltzen dena, eta gero gaztetxeko barne funtzionamendurako edo ditugu 4 lantalde, batetik komunikazioa, karteleria eta olako elkarrizketak eta egiterako orduan, gero aisialdi lantaldea, gaztetxean antolatzen diren ekintzak eta antolatzeko, gero ekonomia, eta gero bestetik obrak edo kudeaketa, gaztetxearen mantenimendurako edo... Eta zenbat pertsona osatzen dute gaztetxea, edo gazte asanblada? Udan, orain kurtsoa dela eta ikasketaekin eta nahiko berakada eman du. Normalean 10 edo, igual, edo segun zesto, baina asanbladan egia esan udan eta orain espero dugu berriro hori gertatzea, nahiko 21 edo pertsona 15 edo 20 artean asanbladetan elkartzen garela. Eta gazte asanbladaz kanpoko jendea hurbiltzen da gaztetxera ere bai? Bai, saiatzen gara. Normalean ekintza daudenean edo, bestela batzuetan besteetan ez. Baina irekita dago? Bai. Irekita dago nahi duenarentzat. Eta ze pertsona mota hurbiltzen dira normalean? Gazteak, helduak ere bai, ekintzetara? Bai, normalean gazteak etortzen dira, eta nahiko kuadrilla desberdinetako gazteak hurbiltzen dira, adin desberdinetakoak ere, nahiz eta igual adin 24 urtetik gora edo zailagoa da edo ez dira hainbeste etortzen, igual hori ekintzak antolatzen ditugunean edo hori saiatzen gara ez adin desberdinetarako gauzak antolatzen eta orduan jende desberdina etortzen dela, baina normalean gazteak, baina kuadrilla desberdinetakoak eta bai. Eta urte honetan zehar, ze ekitaldi edo zertan ibili zarete lanean? Egin ditugu
ekintza ugari, baina adibidez egin ditugu mendirterak, pintxopoteak, hitzaldiak, denetarik, baina, bueno... Eta gero bestetik orain ditugu martxan daude, baina zenbait proiektu, batetik liburutegia eta ikasle gela, Askatasuna Institutoko ikasleekin harremanetan jartzea dugu helburu eta ikasle gela eta liburutegia sortzea, eta bertan formakuntzak eta jasotzeko, gero bestetik musikaren arloan ere zerbait mugitzen ari da, izan ere hasi dira herriko talde batzuk bertan ensaiatzen eta gero baratzaren proiektua ere, eta horiek ditugu pixkat esku artean eta bestetik pintxopoteak edo ekintza puntualak edo gaztetxeari ez bizia emateko. Beraz, presentzia daukazue Burlatako herrian, ezta? Bai, udan izan zuela nahiko bultzada ez, baina hori lehen esan dugun bezala kurtsoan zehar nahiko beherakada izan zuen, eta orain uda datorrela eta urteurrenarekin Eta, jakina da Iruñako gaztetxearekin gertatu zena, zuek halako arazoak izan dituzue? Orain arte ez ditugu arazorik izan. Arkaitzek esan duen bezala, udaletxearekin harremana izan genuelako, baina ez ditugu arazorik izan, baina, orain, hor dago koska. Eta, lehenengo urtemuga ospatzeko, ze ekitaldi ospatu behar dituzue, edo zer daukazue hor? Aste artean hasi genuen urteurrenarekin, eta izan genuen mus txapelketa bat antolatu genuen, hori aste artean eta ostegunean jokatu zutela eta igandean urteurrenaren egunero dela finala izango da. Gero asteazkenean izan genuen apustu etxeen inguruko hitzaldi bat. Gero gaur ostirala izango dugu beste hitzaldi bat, Azpeitiko esklaben inguruko proiektua ezagutzeko eta gero ondoren pintxopote bat eta kontzertu bat. Gero larun batean auzolana dugu, eta arratsaldean ere zaintza eta harremanen inguruko hitzaldi tailer moduko bat. Eta gero urteurrenarekin bukatzeko igandean prestatu dugu egun osoko egitarau bat, adin guztientzarako bideratuta dagoena, eta bertan tortilla txapelketa, gero mus txapelketaren finala, gero herriko joaldunen taldea etorriko da jantziak eta probatzeko eta gero txanmagoa izango dugu ere, eta gero proiekzio bat botako dugu urte osoan zehar egindako ekintzekin egin dugun bideo bat, eta gero bazkaria eta arratsaldean kantautore batzuk. Eta zein da ekitaldi honen helburua? Pixka bat ikusi genuen ez, uda datorrela eta udan nahiko gorakada izaten dela, aprobetxatzea urteurrena nola ez ospatzeko ez, urte bat bete dugula, baina aldi berean formatu desberdin batean ez, azkenean beti igual bideratzen dugu dena jaialdi, makro jaialdietara edo ez, ospatzeko ez, juergara edo, eta pentsatu genuen aukera ona izan zitekela beste urteurren mota bat prestatzea, auzolanarekin edo hitzaldi tailerrekin, eta azkenean prestatu ditugun hitzaldi edo tailerrak izan dira orain arte asanbladan hitz egin dugunaren inguruan, atera diren gaien inguruan, apustu etxeen problematika edo zaintza eta harremanen ingurukoa, eta baliatu nahi dugu pixka bultzada, gaztetxeari bultzada emateko, eta gai desberdinen inguruan ikasteko, formatzeko eta hori. Eta nola ikusten duzue gaztetxearen etorkizuna?
beltza. Zer ba? Ez, baina, bueno, orain hauteskundeekin eta burlatan atera dena ez digu batere lagunduko. Orduan ez dakigu. Osea, pixka bat zaila. Bai, orain hori. Udaletxean segurazki aldaketa bat emango dela eta orduan oraindik ez dakigu ezer, udaletxea aldatu arte, ez dakigu nola izango den orain gure harremana, baina hori gure proiektuarekin jarraituko dugu, ditugun proiektuak eta beste proiektu batzuk indartuko ditugu eta gure jardunarekin jarraitzea beharrezkoa ikusten dugu eta ez dakigu. Bueno, beharrezkoak ikusten dituzue herri bakoitzean gaztetxe bat egotea? Bai, ez, azkenean gaztetxeak, herri bakoitzean gaztetxe bat izatea bertako ez bakarrik gazteentzat, baizik eta herriari elkargune bat izateko eta borroka komunitate bat osatzera bidean beharrezkoak ikusten dugu gune autogestionatu bat izatea, guk gestionatua eta bertan antolatzeko eta zenbait proiektu eta borroka aurrera eramateko. Bueno, zerbait gehiago gehitu nahi duzue, edo? Ez, hori jende animatu. Jende animatu, urte hurrenean parte hartzera eta hemendik aurrera eramango ditugun proiektuetan edo ekintzetan parte hartzeko eta hori. Badukazue webgune bat o zerbait ekintzak ikusteko? Sare sozialak ditugu, hori Twitter, Facebook eta Instagram, eta hortik zabaltzen dugu egunerokotasunean informazio guztia eta bertan ikusi daiteke zer dagoen edo bai. Bueno, mila esker hona etortzeagatik eta ongi pasa urte mugan. Mila esker eta eskerrik asko zuei ere. Gaurkoz, hau izan da guztia, orain artearen ibilbidearekin utziko zaituztegu argazki erakusketa batekin. Asteburu ona izan eta astelehenean berriz ikusiko gara. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.